Bilbao zerbitzuak erakundean egunero egiten dugu lan Bilboko eta Deustuko hilerriak bake, errespetu eta zaintzaguneak izan daitezen. Lorategiak mantentzea, eremu komunak zaintzea eta hobetzea posible da herritar guztien lankidetzari esker. Konpromiso horri eusteko, gogorarazten dugu kontserbazio tasa borondatez ordaintzeko epea martxoaren 25 arte egongo dela zabalik. Ordainagiria helbideratuta ez baduzu, QR kodea duen ordainketa gutun bat jasoko duzu etxean. Eskaneatu eta aukeratu zure metodoa. Online banka, kreditu txartela, Bizum edo Mi Pago Wallet. Zure erosotasunerako eta hanzturak edo errekargoak saihesteko, zure ordainagiriak helbideratzea gomendatzen dizugu. Edozein zalantza izanez gero, zure esanetara gaude telefonoz, posta elektronikoz, egoitza elektronikoz edo aurrez aurre. Bilbao zerbitzuak, zure zerbitzura.